Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Lan hitzarmena errespetatzeko eskatu dute kontserba enpresetako langileek. Sindikatuek deituta greba egin zuten eguaztenean eta Bermeoko eta Mundakako kontserba enpresa gehienek bat egin zuten deialdiagaz. Bermeoko eta Mundakako kontserba enpresetako langile gehienek bat egin zuten eguaztenerako sindikatuek deitu zuten grebarekin. Hitzarmenaren alde produkzioak geratu eta kalera atera ziren langileak. Hain zuzen, hitzarmenaren ultraaktibitatea defendatu zuten eta hitzarmenak gaur egun jasotzen dituen lan baldintzak errespetatzeko eskatu zuten. Bertoko langileen kalterako patronalak Espainia mailan langileek dituzten baldintzak ezarri nahi dituztela salatu zuten. Bermeon iluntzean egin zuten manifestazioan 100 bat lagun batu ziren. 4,5 milioi euroko mailegua ordaintzeko doitze plana onartu du Bermeoko udalak. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatu zion mailegua Beruala Sozietate Publikoak dituen zorrak kitatzeko. Beruala Sozietate Publikoak dituen zorrak kitatzeko, mailegua eskatu zion Bermeoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari. Eta mailegu horri aurre egiteko gai izango dela erakusten duen doitze plana onartu du udalbatzak. Hain zuzen ere, 4,5 milioi euroko mailegua eskatu du Bermeok, eta 15 urteko epean ordaindu beharko du. Udal gobernuaren esanetan, mailegu horrekin San Martineko etxebizitzak egiteaz arduratu zen Ganeko eraikuntza enpresari ordaindu nahi dio. Kreditu baten berfinantziazioaz aurre egin eta San Martineko babes ofizialeko etxebizitzak amaitu. Eta udalak zuen zorra ia erdira murriztu du Gautegi Sarteagak. Horretarako erstura eta inbertsio politika zehatza jarraitu dutela azaldu dute. Udalak zeukan zorra ia erdira murriztea lortu du Gautegi Sarteagak. Horretarako, 2012 eta 2013 urteetan erstura eta inbertsio politika zehatza jarraitu dutela azaldu dute udal arduradunek. Hala, gaur egun erakunde publikoekiko zorrik ez du Gautegi Sarteagak, eta erakunde finantziarioekiko duen zorra 453.000 eurokoa da orain. Joan den zapatuan Ibarrangelun uretara erori zen arrantzalearen bila ari da ertzaintza. Lagun batekin arrantzan zela, olatu kolpe batek jo eta itsasora erori zen gizonezkoa. Joan den zapatuan Ibarrangeluko Ogoño lurmuturreko itsaslabar batean arrantzan ari zela uretara eroritako lagunaren bila jarraitzen du ertzaintzak. Eguerdi partean erori zen uretara olatu kolpe batekin, eta berarekin arrantzan zebilen lagunak eman zuen abisua. Zenbait zerbitzu publiko egiteko prozesuaren baitan lan poltsarako deialdia egin du Busturialdeko Ur Partzuergoak. EAJak prozedura hori kritikatu du. Busturialdeko Ur Partzuergoaren zenbait zerbitzu publiko bihurtzeko erabakiak desadostasunak sortu ditu eskualdeko alderdi politiko nagusien artean. Zerbitzu horietarako lanpoltsa sortzeko deialdia egin du Ur Partzuergoak eta erabaki horrekiko desadostasuna agertu du Eusko Alderdi Jeltzaleak. Hain zuzen, Ur Partzuergoko zuzendaritza legez kanpo ari dela salatu du. EAJaren iritziz, lanpoltsarako deialdia egin baino lehenago lanpostu horiek sortu behar dira. Akusazio horiek gezurtatu egin ditu Partzuergoko presidente Iratxe Arriolak. Bere esanetan, lanpoltsa lanpostuak baino lehenago sortzeko erabakia legearen barruan dago, eta hartu duten erabaki horrekin herritarrei abantaila eman gura diela azaldu du azterketa prestatzeko denbora gehiago emanez. Gabonetako lehenengo azoka egin dute Bermeon. Herriko eta sasoiko produktuak ipini zituzten salgai joan den asteburuan 30 postu baino gehiagotan. Bai erosleek eta baita saltzaileek ere azokaren balorazio ona egin dute. Bermeoko produktuen Gabonetako azoka egin dute Bermeon aurten lehenengoz. Asko izan ziren azokara joan ziren herritarrak, eta kalitateko eta sasoiko produktuak erosteko aukera izan zuten, ipini zituzten 30 saltoki baino gehiagotan. Bai erosleek eta baita saltzaileek ere, Gabonetako lehen azokaren balorazio positiboa egin dute, eta halako ekimen gehiago egin beharko liratekeela esan dute. Udala ere pozik agertu da azokak izan duen harreragaz, eta Bermeoko azoka sustatzeko pausoak ematen jarraituko duela esan du. Eta kiroletan asteburu honetan jokatuko dute Euskal Surf zirkuitoaren azken proba Mundakako uretan.
Asteburu honetan lehiatuko dute Monster Euskal Surf zirkuituko azken proba. Mundakan izango da Barikuan, Zapatuan eta Domekan. Besteak beste, Mundakan bertan izango dira Eneko Azero, Nacho González, Iker Fuentes, Alex Gironi, Ander Mendiguren, Ezan Egiguren eta Imanol Jeregi. Bariku goizean, 8:30 egingo dute surflarien txekina. Gizonezkoen kasuan, Euskal Zirkuiturako lehiaketa puntuagarria izango da asteburuko proba. Emakumezkoena aldiz, erakustaldia izango da. Errugbian Bizkaia Gernikak Santanderren jokatuko du partida Bazko rugbi liderraren kontra. Eta futbolean Bizkaiko lehenengo mailan Bermeok eta Gernikak derbia jokatuko dute. Eta asteburuari begira, Gabonak Rockfest jaialdia egingo dute Bermeon Zapatuan kafea antzokian. Gernika Lumon Barriz, Karakol lehiaketa egingo dute Merkatu plazan. Eta Xiomara Ormaetxe Gernikarra eszenatokian ikusteko aukera ere izango dugu Zapatuan, Liseo antzokian. Gomendio horrekin agurtuko gara. Gogoratu, oporrak direla eta urtarrilaren 10ean izango garela berriro zuekin. Ondo izan.